Agifezen lagundu dineri ni asko irekitzea, porque ni oso ikia nahi, oso gutxi hitz egiten dut eta lagundu dit pertsonakin harreman gehiago edukitzea. Ni iritsi nintzen honea, porque guen dela 3 urte ingreso batekin psikiatrikoan, ansiedade atake batekin nuen, da gero psikiatra rekomendatu zian honea tortzea. Eta ben rehabilitazioa ondo dikoa eta oso kontentu nago. Eta ziroletan joaten nahi invernadero batean nira, lanera, eta gero nahi dut emendikan gureak egun. Niretzat Agifez da asoziazio modernua. Niri gehien lagundu ditena da konportamento arrunt bat, koherentzia, ni nire burua hobeto ezagutzea. Heldutzen azken finean, heldutzen asko lagundu dit, hortan. Agifez 1985ean sortu zen. Gure helburua beti burugaixotasuna duten pertsonen eta senideen bizi kalitatea hobetzea izan da. 1000 bazkide inguru gara eta 55 langile. 9 zaintzapeko etxebizitza ditugu eta errehabilitazio psikosozialerako 3 zentro eta aisialdirako beste zentro bat dugu ere bai. Agifezen zerbitzu ugari ditugu. Harrera eta informazio programa, etxez etxeko laguntza zerbitzua eta sentsibilizazio programa. Gainera 17 laguntza talde ditugu erabiltzaileentzat eta senideentzat. Gure filosofia bizi kalitatean zentratuta dago. Gure ideia da pertsona batek, naiz eta gaixotasun mentala izan, bere eskubideak dituela, bere nahiak ditu, bere motivazioak ditu, eta gu bide horretan laguntza izatea nahi dugu. Gure helburua hori da. Horretarako gure lana bizitzarako jarraibide batzuk ematea da. Erakusten diegu lehenengo galdera bat eginez, ez? Zein da zure bizitzan dauzkazun helburuak, zeintzu dira zure helburuak? Eta galdera horrekin ja berez, beraiek ja gelditzen dira eta esaten dute pentsatzen hasi beharko dut. Normalean inork ez die galdetu zein da zure helburua bizitzan. Eta horrekin jarraibide batzuk ematen dizkiogu, bai familiarrari laguntza emateko bide horretan eta bai pertsonari erraminta batzuk hartzeko bizitzan aurrera egiteko. Hasi ginen emaztiei eskerrak, emaztien launtzakin nola 7 urte Agifezen, eta orduan ikusiet bentaja handia izan duela gehien bat gutzako, preparatute horteko gaixotasunen alde, eta jende hona bilatu dugu eta oso pozik gaude. Niretzat Agifezera jotzea izan zen gauza zoragarria, zeren aldatu zuen nire bizitza. Gaixotasuna nola ikusteko modua, eta nire harremanak, nire semeakin, poliki-poliki ikastea nola izan behar ziren. Nik ikusten dut, ez dakit, lotza, ez dakit zer esan, gehiago jende berrelukela horrean. Ingo nuke nire lagun nahi diola esan animatzeko, eta nik adibide lagunduko nahiekela ze pauso eman behar dian. Eta orduan, nik uste gauza positibo izango litekela, eta beraztasun badala. Harrera zerbitzuan geroz eta jende gehiago etortzen da, eta geroz eta perfil zabalagoa ikusten ari gea. Jendea lasai etorri daiteke guri zer gertatzen zaion esatea, gure laguntza eskatzea, eta talde batean egotea, edo behar baldin badu psikologo batekin egon, aukerak asko ditu. Gu laguntzeko gaude eta beraiek eskatzeko daude.